Kaixo neskak, arratsaldeon, kaixo familia, kaixo Lourdes. Kaixo denoi. Bueno, espero dut, aste hona izana. Gure, hemen gaude, aste hontan prestatzen, aste hontako bideotxoa. Baina bakizuen nola hasten geran, ez? Gogoratzen, aurreko astean, zer ikusi genuen. Ikusi badezue bideoa gogoratuko zate. Bestela Lourdes, gaizki goaz. Bueno, 3 puntu garrantzitsu zian. Aurrenengo puntua, errukitzua izatia. Bigarren puntua. Ez kondenatu, ez epaitu. Eta hirugarrena, barkamena. Badakit oso zaila dala. Baina, bueno, guk alde undan egingo dugu 3 puntu horiek gure bizitzan aurrera eramateko. Bale? Orduan, aste hontan, hasteko hasiko gea. Eta beti bezala hasten gea, nola hasten gea? Aitaren egiten, ez? Kandela pizten. Eta aitaren egingo dugu, edo Gurutze Santuaren egingo dugu, bueno, aitarenekin hasiko gea. Aitaren, semearen, espiritu Santuaren izenean. Amen. Amen. Eta guain egingo dugu Gurutze Santuaren. Gurutze Santuaren seinalea gaitik gure etxaietatik libra gaitzazu gure jauna jangoikoa. Bueno, guain berez, Biblia irakurtzeko garaia iritsiko zaigu, baina gure bihotzak eta dana prestatu egingo dugu. Orduan, prestatzeko zer egiten dugu? Abestu. Guazen ba. Prestatu eskua, prestatu bihotza, jaunaren hitza entzun dezadan. Prestatu eskua, prestatu bihotza, jaunaren hitza entzun dezadan. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Jesus, herriari hitz egin ondoren, Kafarnaunen sartu zen. A ber, Kafarnaun herria Galilean dao. Baina badakizu, izen hori somatzen dezuen undi datorren, zeintzu bizizian herri hortan? Aurreko astean ez, aurrekoan ikusi genituen apostoluak, ez da? Bai. 2 apostol, 2 anaiak bizizian Kafarnaun. Pedro Eta Andres. Bizizian, arrantzaliak zian. Bai. Eta Kafarnaun baita Galilean dao, eta herri hori garai hartan oso famatua esan, badakizu ezer gaitik. Jesus mirari asko egin ditulako bertan. Guazen jarraituko dugu entzuten oain. Hango euntari, zenturoia, batek, bazeukan morroi bat oso maitea. Gaizki zegoen, hil zorian. Bueno, a ber, zenturoia, hemen jarri dugu zenturoia. Erromatar bat da, Eta erromatarron zenturoia deitze zaio, ze bere menpeak, osea, beak zaintze zituen, 100 erromatar gehiago eta morroi zituen pertsonak. Orduan horrexatik deitze zaio zenturoia. Euntaria, zenturoia, Jesusen berri entzunik, herriko zahar judutar batzuk bidali zizkion. Morroia sendatzera etortzeko eskatuz. Herriko zahar batzuk jarriko ditugu. Bueno, zenturoiak zezan zien bere morroi kakotxa tartian, herriko zahar jakintzu batzuik. Jesusen gana joateko zetea morroi bat zekan asko maite zuena eta gaixo zeon sendatzeko. Ze gertatzen da zenturioi honekin? Zenturioi hau herrian oso maite zuela, oso maite zutela, zehetzan beste erromatar bezelakuak. Badakigu erromatarrak garai hartan herriak ite zituztela menperatu eta behaien hitza ez bazaniten gaizki hartzen, baina zenturioi hau oso ona zen.
Bai, oso maitatua zauden, Hori da, oso maitatua. hori da. Haiek, Jesusengana joanik, behin eta berriz eskatzen zioten. Merezi du zuk horrelako bat ari egitea. Maite du gure herria, eta berak egin digu sinagoga. Orduan, esan dugun bezala, zenturioia oso maitatua zen. Zergaitikan, herrian alde gauza asko egiten zitulako. Eta zenturioia hau ere oso jainkoan asko sinistezun Jesusen. Orduan egin zuen sinagoga, temploa edo gaur egun izango litzateken eliza. Jesus haiekin joan zen, eta etxetik urrutik ez zegoela, ehuntariak, zenturoiak, adiskide batzuk bidali zion esanez. Zenturoiak bialdu zituen, morroiabek edo bere lagunabek, esanez hitz oso garrantzitsuak. Ez da, Lourdes? Bai, esan zion. Oso garrantzitsua dira eta guk haitzen ditugu igandetan da egunero mesetan. Ez da? Bai. Aber zeitz dian. Jauna, ez naiz neka, ni ez naiz inor, zu nere etxean sartzeko. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko. Jolin, zenturoia hori esaten dio herritarrei esateko Jesusi. Bea ez dela inor. Eta guk ere hori, badakizu ese momentutan esaten deu. Eukaristia momentuan esaten deu. Elizan ez da, Lourdes? Bai. Ta esaten du, horregatik ez du neure burua aintzat euki zuregana joateko, baina ezazu hitz bat eta sendatuko da nere morroia. Guk esaldi osua haitzen badeu esaten da, jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatuko naiz. Guk hori Eukaristian esaten deu. Zergaitik esaten du zenturoia horire bai, gogoratzen gera, beak morroi bat ere gaixo zekala eta asko maite zuela eta sendatu nahi zuela, ze Jesusek esan deten bezala aurreko astian, jende asko hurbiltzen Jesusen gana, bai gaixuak sendatzeko eta zenturoiak ere nahi zuen bere morroia sendatu. Bai. Nik ere, neroni besteren menpea egonarrek baditu nere mende gudamutilak, eta bati zoaz esaten badimodio joan egiten da. Eta beste zatoz eta etorri egiten da. Eta nere morroiari egizu hau, eta han egiten du. Azkenean, zenturoiak esaten digu, beak agindu egiten duenean, kaso egiten diela, ez? Eta azkenean, Jesusek esaten badio zenturoiai etorri, juningo dala, beregana. Eta esaten badio ez etorri, ez dala jungo. Osea, hori nahi du esan, ez? Eta Jesus hitzoiek entzuntitunean, zer gertatu zen? Hitz hauek entzutean, Jesus harriturik gelditu zen, gizonarekin. Hemen dakau, Jesus harrituta gelditu zen. Ez da erresa pertsona batek hitzoiek esatia, ez? Jauna, ni ez naiz ino zure etxean sartzeko, baina zantzu hitz bat eta sendatuko naiz. Jesus hori entzun zunean asko harritu zen eta konturatu zen zenturoiak asko sinisten zuela jangoikoarengan eta bihotz garbi bat zala eta fededun handi bat, ezta? Bai, eta itzulirik honela esan zion atzetik zijoakion jendeari, Jesus esaten dio jendeari, egia esan, Israelen ere ez dut aurkitu horrelako sinismenik. Eta bidalitakoak etxeratu zirenean morroia sendauta aurkitu zuen. Orduan Jesusek esaten du, esan deuna. Osea, bea, ibilidan lurraldetatik, hain fededun pertsona bat, ez zula ezagutu, ez zula ikusi kasurik, eta zenturoia barritu intzitzaiola, eta oso fededuna zala. Bueno,
Baia ikusi deu, zenturoien historia, zenturoia zeintzan, zaskala, egun morroi, baina zenturoi hau oso desberdina zan beste erromatarretaz. Honek, bihotzonekoa zan, eta herria asko maite zuen, eta Jesus zena joan zan fedeakin. Eta hitz berezi batzuk esan zizkion. Hitz berezi horiek gogoratu eukaristi momentuan esaten ditugula. Bueno, orain, hitz horiek erabiliko ditugu, baina ni prestatu dut otoitz txiki bat, orduan ningo deutanok begilak itxi, eta nik joango naiz esaten hitzak eta zuek errepikatzen, bale? Gure otoitz momentua izango da. Zenturoia bezala jauna, gugana sartzeko eskatuko diogu. Jauna, zenturoia bezala zugana nator. Jauna, zenturoia bezala zugana nator. Hemen nago nere posekin. Hemen nago nere posekin. Nere tristurekin. Nere tristurekin. Nire desioekin. Nire desioekin. Nire kezkeekin. Nire kezkeekin. Eta nire pekatuekin. Eta nire pekatuekin. Gustatuko litzaidake nigana etorriko bazina. Nigana etorriko bazina. Nere bihotzaren barruan dudan. Nere bihotzare barruan dudan. Leko osoa zuk betetzea nahiko nuke. Leko osoa zu betetzea nahiko nuke. Behar zaitut. Behar zaitut. Sinisten dut zu bakarrik. Sinisten dut zu bakarrik. Zenda nauzula. Zenda nauzula. Jauna. Jauna. Ni ez naiz inor. Ez naiz inor. Zure etxean. Nere etxea sartzeko. Baina esan zazu izbat eta sendatuko naiz. Eta guain, amaitzeko abestuko deu abestia Lourdes? Bai, sinisten dut jauna. Bale, sinisten dut jauna, abestuko deu, venga. Sinisten dut jauna, sinisten dut, bihotz barrenean, gorderik zaitut, nahi gabean ere, hauxe zango dizut, sinisten dut jauna, sinisten dut. Bueno, neskak, datorren aste arte, ondo izan, eta zuen bidian ondo portatu eta ondo jarraitu, bale? Eta otoitz egiten ere bai, gaur egin dugun bezala, bale? Bueno, datorren aste arte, agur! Ondo izan!